Eskutik eskura, guztion eskura, ahorika zabal dezagun euskara mundura. Eskutik eskura, guztion eskura, pausorik pauso zabal dezagun laudio mundura. Hizkuntza kultura, bideak zabal bideak guztion mundu da. Goizetik arratsaldera luzatu da Laudioko Araba Euskaraz jaia. Ohiko ospakizun eredutik aldendu da ekimena, gauza berriak probatzea helburu. Antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Balorazio positiboa egin bat dugu, nik esango nuke oso positiboa, oso posi gaude momentu honetan. Zalantza bagenituen ia jendea gerturatuko bazan eta uste dugu Laudio herriak erantzun aparta eman duela. Nik uste oso polita izan dela, aspaldiko partez jendeak kalean ikustea, euskara hitz egiten, euskaragatik paseoan, eta bai oso posi gaude, eta bueno, posi bai. Gero nik uste dut parte hartzea planteatu ditugun ekitaldietan ere altua izan dela. Egia esan jendeari kostatzen zaiola jesarri eta egotea eta momentu batzutan zutunik ikusi ditugula, baina bai goizen eta bai arratsaldean aparteko jendetza bildu dela, ezta? Uste dut gainera orokorrean segurtasun neurriak bete dituztela gainera. Oso nabaria izan da eta oso presente egon da euskara eta euskarak duen garrantzia Laudio. Nik uste oso argi geratu dela, gaurko egunarekin. Urteari begira beste erronka bat daukagula, argantzun ikastolak erreleboa baino zerbait gehiago beharko duela eta Arabako ikastola guztiak egon garela eurein laguntze guztion artean 2022ko Araba Euskaraz antolatzen. Bideak zabal bideak guztion mundu da. Eskutik eskura, guztion eskura, ahorika zabal dezagun euskara mundura. Eskutik eskura, guztion eskura, pausorik pauso zabal dezagun laudio mundura. Hizkuntza kultura, bideak zabal bideak guztion mundu da. Bideak zabaldu!